Vianako printzea sariak beste urte batez elkartu gaitu. Aitortu nahi dugulako kulturaren sustapenean egindako lana. Zalantzarik gabe, Tomas Hierro eredu garrantzitsua da, eredu garrantzitsua dugu. Sari honek aintzat hartzen dituen balioi dagokienez. Bizitza oso bat irakasten, ikertzen eta kultura zabaltzen, beti ere erantzunkizun sozialitik abiatuta. Gaur daueneko aipatu da Tomas Hierroren gizatasuna, baina nik ere azpimarratu nahi dut gizatasun hori prestukiak eri baita bere bizitzan eta ibilbide profesionalean. Tomasek dioenez, kulturak zentzurik badu, ura da gutako bakoitzari laguntzera bere ahalmenik hoberenak ateratzen. Kultura gizarte kohesioko elementu bikaina da eta giza naturaren esentziara eramaten gaitu. Zalantzarik gabe, hemen gauden guztiok uste dugu kulturak baduela zentzua, ezin argiagoa da hori gaur aitortzen dugun ibilbidean, izan ere gure omenduaren jarduna gizatasun eder bati dago begira.